Arratsaldeon mundu guztiei, ongi etorri saio honetara, mintzalagun saio honek, arkitektura eta berokotze globalaren erronkak du izenburua, eta arkitekturari buruzko gaiak jorratuko ditugu, hainbat gai, hiru bloketan banatuta. Ez da baino lehenago eskerrak eman nahi dizkiet, bai Nuria Prietori eta bai David García Zenjori, onartu dutelako mintzaldi honetara, saio honetara etortzea, beraiek arkitektoak dira, irakasleak, eta arkitekturan jardun ez ezik irakatsi ere egiten dute. Behar bada prestakuntza erabatekoa ez daukaten personekin ere ohituta daukate, divulgazio mailako ezagutzak ematen dituzte, eta horregatik hiru bloketan, hiru ataletan banatuko dute beraien mintzaldia, lehendabizikoan, etxe bizitzari buruz jardungo dira, guztiaren erdigune bezala, bigarren zatian, klima aldaketa, aurreko saio batean asko kezkatu ginena, eta azkenik, azken atalean, hiriaren kudeaketa. Eta besterik gabe, gauza asko dauzkatelako esateko, lehendabiziko ataletik hasiko gara etxe bizitzarekin. Bai, egunon, mintzaldia prestatzen hasi ginenean, hain zuzen ere gai honetaz hitz egiten hastea pentsatu genuen, kontzeptu hau gure lanbideri lotuta dago, baina gehien krisian dagoena da, hain zuzen ere. Zehaztu behar daukagu, gure ikus moldean, gai hauek aztertzerakoan oso eurozentrista da, hemen Europan bizi garelako, horrek ez du esan nahi, beste leku batzuetako referenteak ez ditugunik ekarriko, hemen sortu daitezken arazoak ulertu alizateko ere bai. Zentzu horretan, elkarrizketa hasi nahi dugu ikuspegi global batekin. Izan ere, esan behar dugu, gizakiak, kobazuluak bertan bera utzi zituela, edo atera zelaietatik, pentsatzen zuelako modu psikologiko batean, lurpean sartzea bezala dela, eta beraz, desagertzea nolabait leku batetik. Horregatik, erabakitzen du, halako egitura bat eraikitzea, eta arkitektura deitzen duen edo etxe bizitza etxea deitzen duen zerbait sortzea, eta hori inflexio puntu garrantzitsua da gizakiarentzat. Gatozen orain gaurko egunera, arazo berbera daukagu. Neurri berean, psikologikoki etxe bizitzak arazo asko sortzen dizkigu. Hainbat arazo dira, krisialdi ekonomikoaren eraginez, higienaren eraginez, uintasunaren arazoengatik, baina kontua da betiko arazo hori, da nola habitatu leku bat. Lehen esaten genuen bezala, etxe bizitza ezin dugu urrundu habitatetik, lekutik, lurraldetik, eta hain zuzen ere, hiriak, lurraldeak, arazoan sartuta daudelako honengatik. Eskerrik asko gonbidapenengatik, eskerrik asko tortzeagatik ere bai, jakina badago harremana etxe bizitzaren eta gizarteen artean, noski, mendebaldeko gizarteetan, etxe bizitzarako sarbidea asko komplikatu da. Mundu guztiak eskubidea du etxe bizitza izateko, baina mundu guztiak ez du sarbiderik. Hirien erdialdeak gero eta garestiagoak hasita daude goten, eta horrek esan nahi du lurralde guztiak okupatzen duela arazo hori, edo hartzen duela arazo hori, eta guztiak mugimendu horien eraginpean gelditzen dela. Irudi batzuk ekarri ditugu, hain zuzen ere, mendebaldeko ekonomiako paisaia produktiboetan, dana industrializatuta dago, janari gintza, baita hondakinen ekoizpena bere ere, eta honek denak eragina du lurralde osoan. Etxe bizitzaren arazoa ez da hirian geratzen, zabaltzen da lurralde osora, eraginpean gelditzen delako arazo horren edo behar horren eraginpean, hau da,
Gizakiak du konsumitu beharra eta behar horren eraginpean gelditzen da lurralde osoa. Eta hiriak gainera nola eratu dira? Hain zuzen ere, hiriak izaten dituzten hornigaien bitartez. Azken batean hiriek lehen gaiak kontsumitu behar dituzte kanpotik datozenak, hiritik kanpotik alegia, garraioarekin gertatzen da, noski, urrunagora iristeko erradioa zabaldu egiten da. Lehenago 2 kilometro izango ziren edo 4 kilometro eta orain lurralde osora zabaltzen da hiriaren eragina. Beraz, hiriekin zerikusia duen guztiak ulertu behar dugu lurralde maila horretan gure gizartean lurralde guztia, azken batean da edo Europa osoa edo mundu osoa. Eskema garakide hauetaz hitz egiten dugunean askotan iraganera begiratzen dugu jakiteko zer ikasi dugun gertatu diren gauzetatik edo ze eredu egokitu ditzakegun orainera. Orduan, bi eredu kontrajarri badaude, nolabait harremanetan daudenak honekin, bat da Erroma klasikoa, hainbat ezabaketa jasan zituen hiria, lurralde osoa ezabatu zen, eta gero barra egin zen, eta beste adibidea garaikoa da. Oka, hau Kenian egindako ekintza bat da, edo jarduera bat. Honek du zer ikusia, hori, hiriak nola elikatzen diren, nola iristen deneko izpen. Erromaren kasuan, Roma erabat isolatuta zegoen, ez zuen ezer ekoizten, bertan eristin zeren gauzetatik elikatzen zen eta imperioa erori zenean bere burua berrantolatu behar izan zuen. Plano hau ikusten baldin badugu, oso ondo ikusten da nola berreraiki zen bertara iristen den guztitik abiatuta. Hiria ez da sortzen erditik eta kanporantzatera, imperioan gertatu zen bezala, baizik eta alderantziz. Inguruan gertatzen den guztia, hirira iristen da eta lekua bilatzen da hiria berrantolatzeko. Bigarren hazkuntza horrek zerikusi du erlegioarekin eta erromesaldiekin, baina adibide bat da ikusteko hiria nola berreraikitzen den, ebaki egiten du, itxatxi egiten du, eta batu egiten du, eta orduan hori guztiarekin berre egiten da etxe bizitza. Keniaren kontuan aldiz, onartzen da nolabait hiria ez dela bizigarria, edo zein arrazorengatik oso zaila delako etxe bizitza bat eskuratzea, oso zaila delako mugitzea, haren barruan, edo zure bizikalitateak bakarrik aukera ematen dizulako landama eremuan bizitzeko, orduan hokak zer egiten du. Oso modu optimizatuan antolatzen du garraio publikoa landa eremuetatik, eta jendeak bere etxea eduki dezake, ez estatu batuetako inguruetan bezala, baizik eta benetako herri batean, berez funtzionatzen duen komunitate batean barruan. Eta komunitate hori modu eraginkorrean konektatzen dute hiri handiarekin, eta batez ere leku horretan lan egitera zoazan lekuekin. Eredu hori aztertu dute Harvardeko aditu batzuek, eta nik uste dut adibide on bat izan daitekela gure lurralderako, Europarako. Horren itxure badulako, hau da, komunitate txiki batek eman diezagukeen bizi kalitatea nahi izaten dugu, baina aldi berean egunero hiriaren barruan lan egin nahi dugu. Eta horretarako garraio optimizatu bat behar dugu. Ulertzen erraza da, baina zaila da gero praktikan jartzen. Izan ere, garraioak eta etxe bizitza guztiz erlazionatuta daude. Etxe bizitzan egiten bali duzu interbentzio bat, eskuartze bat, garraioa zer arduratu behar duzu, alperrek da etxe bizitza batzuk egitea edo eraldakuntzak egitea nahi duzuna, aldi berean espazio publikoa eta garraio publikoa espaldin badira berre egiten. Liburu horretan ere esaten zen, gizarte kapitalistan daukaguna arazo handienetako bat, dela aberastasuna galtzen doala
diversitatean, janariren diversitatean, gero eta okerrego jaten dugula, Roman hiri klasikoan eduki beharrean egundura komertzial oso bat kanpotik datorrena, azkenik dana zentralizatuta dago, lau mota besterik ez dago, dana ultra prozesatuta, periferian gelditzen da, dendagune handietan, eta hor ez daukagu aukera askorik. Aldiz, landa ere eman bizi den komunitateak barietate handiagoa dauka. Ordan, edo pentsatzen dugu hiriak berreskuratu behar duela dibertsitate eta beraztasun hori, edo hartzen dugun eredu hori, baldin bada konpainia handi batzuek bakarrik ematen dizutela elikagaia eta bizi kalitatea galduko dugu. Ordan, mugimendua galduko dugu, dena periferian utziko dugu, dendagune handiak, eta azkenik ze gertatzen da, gizarteak galtzen ateratzen direla. Bueno, hemen arazorik handiena psikologikoa da. Hau da, badago arazo bat, psikologikoki eragiten diguna. Orduan arazo psikologiko horrek zer ikusia du arkitekturan erabiltzen dugun kontzeptu batekin, fenomenologiarekin. Hau da, nola hautematen ditugun gauza batzuk eta nola egokitzen ditugun. Orduan, ikusten badugu hiriak ez dola funtzionatzen, o kaltetzen gaituela, berrela ikusi nahi izaten dugu nola konpondu, adibide asko, egon dira historian zehar. Aipatu ditugu Jaimkoz, geroago aipatuko dugu, zer ikusi handia duelako espazio publikoaren okupazioarekin, gainera eskola moduko bat, pentsamendu eskola moduko bat sortu du horren inguruan, baina berriro etxe bizitzara gatoz, etxe bizitza duina ezpada arazoak sortzen badizkigu, ez palnin badu bere ingurune bat sortzen, geure habitatzat hartu dezakeguna, azkenik gauzak galdu egiten ditugu. Eta elikagaiak galtzen balin baitugu, kultura galtzen dugu. Lehenago hurbil genezkan gauzak galtzen balin baditugu, merkataritza tradizionalen ordez frankiziak sortzen direlako, edo dena zentralizatuta dagoelako, dendagune batean, kultura galdu egiten dugu, eta gizakiontzat kultura galtzea oso gauza txarra da. Nortasun galera bat balitz bezala ulertzen dugulako, hutsune bat sortzen digu honetan, barruan. Eta horregatik azkenik ikusten dugu hirietan sortzen direla nortasunik ez daukaten eraikinak, hemen egon ditezkenak edo hemendik 800 kilometrotara. Horrek badu alde on bat, eta da, ulergarriak direla, bestetik badu beste gauza txar bat, eta da ez dakizula non zauden. Orduan, ideia kapitalismo ideia onanista hoiekin galduta egoten gara eta ez du ondo ulertzen arazoan non dagoen. Eta beraz ezin ditugu konpondu, sentitzen ditugun arazoak edo jasaten ditugun kalte psikologiko horiek. Orduan, eskuartze hauetan aberastasuna eta dibertsitatea galtzen baldin badugu lehenago esan dugun bezala, gertatzen ari da denda asko galtzen ari direla, usten ari direla, isten ari direlako, online merkataritza indar handia hartu duelako, bizitza galtzen da hirian, lehenago hiriek zeukaten nortasuna galdu egiten dute, orduan ezin dugu pentsatu, lehenago komentatu dugu, badirudiela hiriak funtzionatzen duela, ni gustura bizi banaiz, batean, behar da atzera begiratzen dut, 7 urtera, eta konturatzen naiz, okarrago bizi naizela. Denak funtzionatzen du, baina ez baldin badugu publikoki kontrolatzen nola funtzionatzen duen hiriak, azkenik sistemak dana harrapatzen du, eta zentzu horretan badago proiektu interesgarri bat, etxebizitza edatua deitzen dena, beheko lokalak, desokupatuta dauden ezkero, kaleak interesa galtzen du. Orduan, lokal horiek
merkataritzakoak izan beharrean izan daitezke bizitza komunitarioa berreskuratzeko aukera bat. Solairu huts hoiek bihurtu daitezke komunitatearentzako espazioak izateko. Berreskuratu ditzakegu, beraz, geure buruarekin besteekin harremantzeko leku bat. Denok ez du zertan eduki etxe bat etxe tresna guztiekin. Erosoa da, baina behar bada eraikin batzuetan hobe da, behar bada garbitoki bat edukitzea, beheko solairuan, ekonomikoki interesgarriagoa izan daitekeelako, bakoitzak bere etxean garbigailu bat eduki beharrean. Eta horrek zer esan nahi du? Harremanak ere edukiko ditugula jendearekin, pertsona gehiagorekin harremanetan sartu gaitezke. Euki ditzakegu espazio batzuk, umeek jolasteko, elkarrekin egoteko, eta berriz ere, behar da kalean ezin daitezke egon, baina euki dezakete leku bat jolasteko, ikasteko edo zer gauzatarako. Orduan, berreskuratu behar da kale hori, beko solairuak berreskuratuz. Eta honek badu zer ikusirik oro bat, zainketekiko interesak galtzen ari den gizartearekin, hiri kapitalista pentsatuta dago, bere diseinua pentsatu dago, etxetik kanpo lan egiten duen gizon txuriarentzat, lanera autoan joaten den gizonarentzat, baina gizarteko hainbat ez dira sartzen perfil horretan. Eta horregatik, hiri espazioan hori gertatzen ez denean, pertsona zaharrak, umeak, zaintzaileak eta daude, eta orduan hiriaren ehundura berreskuratzen baldin badugu zaintza erdigunean ipiniz, hori modu egoki bat izan daiteke bizitza berreskuratzeko hirian. Bai, sesgoaz hitz egiten dugunean, hiriaz, noski sesgoa egon badago, gure gizartea horrelakoa da, eta arkitektura esparruan asko nabaritzen da zainketen arazoan. Sesgoaz hitz egiten dugunean, feminismoaz hitz egiten dugunean, honek du zerikusi handia Davidek dioenarekin, hiriak atseginagoak egitearekin. Ez edo zergatik, baizik eta hain zuzen ere zainketa lanak beti emakumeen eskura erortzen direlako. Beti emakumeen ardura izaten direlako. Sesgo hau ere sortzen da komunitateak eraldatu direlako. Pentsatzen bali badu hiriak inertzegatik funtzionatzen duela, ondo, baina hala funtzionatzen du, baina komunitateak ez badu ezer egiten, azkenik desberdintasun ikaragarri handiak sortzen dira. Ez da gauza berbera hirian ibiltzea, oinez, edo gurpil jaulki bat bultzatzuz, edo ume txiki batekin, edo ikusi zein leku diren seguruak edo ez seguruak gauez. Beraz, gauza hauek, sesgo hauek desagertzen dira hiri ekintzen bitartez, baina baita ere auzoak sortuz egitura berezi batekin, beheko solairuekin, era horretako arazoak sortu ez daitezen. Lehenago ere komentatu dugu, lehenagoko auzoetan, normalean auzo horiek etxebizitza publikoarekin edo industriarekin lotuta egoten zirela, eta dena delakoagatik, jendeak, jendea elkartzen zelako edo joaten zelako lantegi horretara lanera, komunitateak sortzen zirela, eta bertan, komunitatearen ehunduran bertan egiten ziren zaintzak. Umeak egoten ziren kalean egon zitezken, batzuek arduratzen zirelako umeen ongizateaz, baina gaur egun hori ezinezkoa da. Gaurko komunitateetan ez dago erantzukizun hori, baina administrazioak dituen tresnekin ere honetako egoerak implementatu litezke. Auzo batzuetan, Belbitzen eta beste batzuetan, komunitatea bera izaten da, elkartzen dena, administrazioari eskatzeko zerbait egin dezala. Oso lan serioa egiten dute beharrak detektatzeko eta ikusteko nola konpondu daitezkeen. Eta
hori ez da erregamagoi egindako gutuna, baizik eta saiakera bat komunitatea berreskuratzeko eta sesgo horiek gutxitzeko. Berreskuratzen bali badugu multzo ideia hori, sesgoa gutxitzen joaten da. Gizakiok elkarri laguntzeko joera izaten dugulako. Lehenago esan dugun bezala. Hiriak bere hartan uzten bali badugu badiru funtzionatzen duela, baina batean konturatzen zara gizartea gelditu dela sistemaren azpian. Desiragarria litzateke, alor publikoak ematea zerbitzu horiek denak, baina beharrezkoa da komunitateek, adibidez Belbitxe, hemen daukazue, hau zen 60ko markadan, eta gero denborarekin gauzak hobetu dira, eta era honetako hiria daukagu. Hemen egon dira komunitate batzuk, 47 pelikulan ikusi dugun bezala, elkarrekin edo elkarrengana eta elkarrentzat borrokatzeko saio hoiek, alegin hoiek gogoratu behar ditugu, baina ezin da komunitatea bakarrik izan hori egingo duena. Belbitxeko edo beste dozein auzotarrek babesik gabe zeuden eta orduan elkartu egiten ziren, baina orain denok eroso bizi gara eta horregatik individualitatean murgiltzen gara. Horregatik tankera honetako auzoak eduki beharrean, espazio komunerekin, gero eta gehiago daude etxe inguru itxiak edo igerileku bat baldin badago nire komunitatean, berdin dit, beste norbaitek ez baldin badauka, orduan iruditzen zaigu interesgarria izan daitekela, alor publikoak katalizatzaile edo bultzatzaile lana egin dezala, gizarteak edo komunitateak bertan gero jarraitzeko. Batzuetan alor publikoa sartzen da, gauzak hobetuz, adibidez auzo bat oso gaizki dago eta esku hartuko dugu hori hobetzeko. Eta halako batean ikusten duzu, kaleak hobeto daudela, elorategiak, parkeak egongo dira, ekonomia berraktibatzen da, baina noski gero arazoa dator, gentrifikazioa. Alor publikoak metxa hori landatzen balin badu, baina ez balin badu ez ere egiten etxebitzaren alorren, zer gertatzen da? Gero jendea lekuz aldatzen dela. Han bizi direnak periferiara joango dira, kanporatuko dituztelako. Beraz barriro, desagertzen da komunitate sentimendua eta gero eta gizarte fragment edo zatikatuagoa daukagu. Horregatik, esku hartze publikoak bermatu behar ditu puntu amankomun hauek ahaztu gabe etxebizitzan ere esku hartzea egin behar duela. Belbitzen zerbait egiten balin badu, udalak diru asko gastatuz etxebizitza ez daukan jendearentzat, baina bapatean, jende hori 15 urtez gaizki bizita gero, zer gertatzen da, gero ezin balin badira auzo horretan bizitzen jarraitu, gauza berbera gertatuko da, komunitatea ahuldu egingo da. Bai, etxea, auzoa hobetu didate, baina etxea ez. Orduan nola fidatuko naiz alor publikoaz edo komunitateaz? Resistentzia publikoi buruz hitz egin duzue, oda politika publikoak, inertzia batzuk egoten direla, sistema ere ondatzen ari delako, neurri batean. Orduan, bigarren atalari leku eman nahiko nioke, ezagita resistentziak deitu edo alik eta esku hartze handiagoa eduki asko kezkatzen gaituen gai batekin, bai hemen daudenen kasuan eta bai kanpotik entzuten digutenen kasuan, klima aldaketa. Zuek nola ikusten duzue zer egin dezakein hiriak fenomeno honen kontra? Bueno, hau da frenatu behar diren inertzia horietako bat. Klima aldaketa gertatzen ari da gure erresistentzia asmo guztien gainetik ere. Zentzu horretan, maila pertsonalean, eraikin bakoitzak edo egiten den eskuartze bakoitzak beren neurriak hartu ditzake,
Baina, egia da administrazio batzuk hasiak direla, ekintzak egiten, dena neurrian egin dadin, eta hiri guztiak modu batuan funtzionatu ezan ez du zentzurik ekintza bat egitea klima aldaketaren kontra espazio publiko batean, baina ez etxe bizitzan. Eukiko duzulako eraikin bloke bat etorri behar dena espazio publikoarekin, ez litzateke logikoa izango zuhaitzak landatzea, gero etxeak energia galtzen duela baldin badu leku guztietatik, edo eraginkorra edo efizientea espada. Adibide bat aipatu dugu, lehenago, Bartzelonako udalak, beste batzuak bezala, baditu zuzentarau batzuk, jakiteko zeintzu arazo sortzen diren klima aldaketaren eraginez, adibidez, bero irla, gehiagizko radiazioa, urarekiko arazoak, eta zanolako gauzak egin daitezken. Norbaiteko gida bat da, proiektistentzat, bai etxe bizitzen da bai esparru publikoan edo espazio publikoan esku hartzeko. Plazak noski, zuhaiz gehiagorekin, zuhaitzak sartzen dituzun neurrian edo lurraren estalduran aldatzen duzunean espazio atseginagoak dira, jendeak gehiago erabiliko ditu, baina esku hartzeak eduki behar dira, egin behar dira etxe bizitzetan ere bai. Batzuetan ezin dugu etxe bizitza berririk eraiki, baina bai daude planak etxe bizitzen envolvente deitzen direnak aldatzeko. Termoklimatikoak, energiak ez aldatzeko, lehioen aldaketak, eta bar, hori ondo dago, oinarri bat da, baina osagai berdeak sartu behar dira, ur eskuartzeak ere behar dira, eta hor fronte ireki batzuk daude, batetik alor pribatuan, promotore txiki edo handi batek, behar bada, programaren barruan, erekinaren barruan, baldintza hori pintzen du, aldako ezaugarri batzuk eduki behar dituela erekinak, gero administrazioak ere hori eskatu dezake. Esku hartze pribatuetako askok nolabait lagunduta daude, administrazioak laguntza ematen die, sustatzen dituztelako onelako ekintzak. Consell de Sant plazan, ikamika bat egon zen, helburetako bat zen, berdegune batzuk sortzea, olako lekurik ez zegoen toki batean, eta gaur egun oso ondo funtzionatzen du. Kontua ez da bakarrik peatonalizatzea. Kotxeak pasatu daitezke, kotxeak pasatzen da, baina lehentasuna oinezkoak du. Beraz, Álvaro Siza arkitekto portugesak esaten du, adibidez, ez dagoela zertan autoa erabat kendu. Pasatu daiteke, baina jakinik lehentasuna oinezkoak duela. Oinarri horretatik abiatuta, landaretzan sartzen hasi zen, eta plazak funtzionatu egiten du. Eta bere inguruan lortzen ari da, eraikinak ere eraldaketak bilatzea. Gizarteetan ezinbestekotzat jotzen ditugu gauza batzuk, 60ko hamarkadan trafikoa izan zen, bapatean hiriak eraldatu egin ziren, autoak leku guztietara iristeko, tunelak, zubiak egin ziren, bulebarrak kendu ziren, errai gehiago egiteko, eta konturatu gara. Hori ez zela hiriaren funtzionamendu hobe baterako baldintza, eta hainbat kalte egiten zituela, kutsadura, trafiko pilaketak, eta beraz jendearen bizitza okarragoa da. Horregatik erabaki dugu hor gelditzea, eta saiatuko gara lehendabizi autoak kentzen, garraio publikoa bultzatuz, behar bada peatonalizatuz, baina ezin duzu peatonalizatu garraio publikoa espaldin badago behar bezala. Horrela autoa ez da desagertuko, baina bai, hiriaren plano aldatu dezakezu, ikusten baldin baduzu, bero uarte bat edo dagoela, edo ekaitza dagoenean uholdeak egon daitezkeela, eta kalteak sortzen dira. Orduan, zer egin daiteke? Lurra bera, zorua naturalizatu, ura iragazten duten materialak erabiliz, landaretza ipiniz,
Horrekin ekiditen dugu kaleak bero egotea eta bero uhartearen kontzeptua egotea, baina lehenago esan diguten bezala, ezin gara mugatu espazio publikora. Hau da, kalea oso zuaitzez beteta baldin badago, baina gero teilatu guztietan isolamendu txarrak baldin badaude, fatxadak ere gaizki isolatzen baldin badute, ba, etxeak berotu egiten dira, etengabe orduan, esku hartzen du administrazioak espazio publikoan, baina ez da horretara mugatu behar. Esku hartzeak egin behar dira etxe bizitzan ere bai. Orduan, zorroaren planoa landaretzaz betea egongo bada, zergatik ez etxeen estaldurak, isolamenduak sartuz, edo gauza simple batzuk, lore poteak, landare poteak ipintzea lehioetan. Barkatu beti Bartzelonari buruz hitz egiten baldin badugu, baina bada hobetoen iristen zaiguna da. Hemen La Eixamplea daukazua, eta dana oso ondo antolatuta dago, baina leku batzutan bapatean orube bat dago, eta holakoetan esku hartzeak erabakitzen du, orube horretan dagoen hutsune hori, landaretzaz bete egiten du, edo fatxadan ere sartzen da landaretza. Orduan batetik irudia aldatzen duzu, hobetzen duzu, temperatura gutxitzen duzu, eta gainera eraikinek zenbat eta gutxiago kontsumitu, energia kontsumo gutxiago egongo da hirian ere bai. Eta saiatuko gara baita ere elektrizitate beharra ere gutxitzen klima aldaketan murrizten saiatzeko. Beraz, kalea ezin dugu hobetu etxe bizitzak hobetzen ez baldin baditugu. Bestela dirua botatzen ari gara. Bai, batzutan oso gauzaino arrizkoak hazten ditugu. Ura, adibidez. Gure hiria itsasotik hurbil dago. Urak asko baldintzatzen zaitu etxe baten aurrean ur lamina bat eukitzea, temperaturan 10 graduko gora bera egon daiteke. 40 gradu egongo baldin badira, urak temperatura hori gutxituko du. Orduan, osagai bizia landareak dira. Eta edo ura barreskuratzeko sistemak, batzutan irtenbide oso teknologikoak hobesten ditugu eta hori ondo dago, baina batzutan gauza simpleak beti funtzionatu dutenak. Adibidez, ura barreskuratzea, bazeuden mekanismoak horretarako, ura iristen heltzenean bazeuden beste erabilera batzuk, orain dena kolonizatu dugu eta ura bertara eraman behar da, baina horrek ere funtzionatu dezake. Edo esku hartzeak, arkitektuek badugu borroka historiko bat, Jane Jacobs, Robert Mossen kontra, Robert Moss, promotore bat zen, oso agresiboa estatu batuetan, orain estatu batuetara goaz, New Yorkera, ikusiko duzu. Jane Jacobs arkitektua zen. Jane, Villageen bizi zen, New Yorken, eta ondoan Washington Square da, oso plaza ikonikoa, bizitza handia daukan plaza bat da. Aldamenean, unibertsitate publikoa dago, jende asko dago, garai hartan, pasatzen zena, gaur egun oraindik ere topaleku handi bat da. Egon gela publiko bat bezala da, pertsonaren bat musika entzuten egongo da, beste bat eguzkitan, beste bat sakean jokatzen. Eta Stephen Mossek nahi zuen autopista bat bertaratzea, pentsatzen zuelako, bosgarren avenidaren bitartez, oso ondo lotuta egongo zela hegoaldea. Jane horren kontra sartu zen espazio publiko bat galtzera zihoazelako. Gainera zuaitzez beteta, eta etxean aguantatzen ez duzunean, kanpoan egoteko solekua proposa zen. Orduan estrategia bat ipini zuen.
lau etxeko andrek ondatu nahi dute gure autobidea. Hori esaten zuen promotoreak. Baina azkenik jainak irabazi zuen, plazak bere tokien jarraitzen du, eta bere auzo bat da, ez dirudi hiri handi batean dagoenik, eta jainak hortik abiatuta arkitekturari buruzko eskuliburu bat sortu zuen, etxebizitza eta eriotza hiri handietan, eta oraindik erabiltzen da. Eta gainera, administrazioaren politika publiko asko eskuliburu horretan dauden kontzeptuetan oinarrituta daude. Hemen ikusten duzuena da beste arkitekta batena, Aini Smithson, hemen ikusten dena da bere umea eta kanastilloa. Hau da, ez utzi lan egiteari, etxekoa den horretan etxean dago, emakume hau, eta bere bizitza guztia espazio horren inguruan darama. Jenjeiko zentzat hori zen Washington Square. Guretzat, bizigaren auzoa da. Beraz, bizigarriak egin behar ditugu gure auzoak. Eta batzuetan, teknologiak, eta bestelako tresna sofistikatuak oso ondo daude. Baina baita ere, ulertu behar dugu oso oinarri simple bat behar dela. Ondo bizi eta aldamenean eduki zoriontsu egiten gaituen guztia. Ura, edo umeak aldamenean eduki alizata jolasten, edo zuaitz bat azpian itzalpean egon alizateko irakurtzen edo lanean. Jane Jebkosek ere esaten zuen etxe bizitza, kalea, zaindua goten da, ume utzi ezaket kalean, auzokoak ezagutzen duelako nire umea, orduan ez naiz ni bakarrik umea daukana, komunitate osoak laguntzen dit. Eta hor daukazue irudia oso interesgarria, bere ere adibide bat da, nola utzi behar den zaintza erdigunean, edo garraioa hitz egiten dugunean, beharrezkoa balin badu garraio publikoa hiritik zehar ibiltzeko, edo lanera joateko, inoiz ez da pentsatzen zer nolako mugimenduak egin behar dituen jendeak eskolara joateko, eta ibilbide motzagoak badira, baina askoz ere atomizatuago daude, eta horrekin mugimendu gehiago egiten dira egunean zehar, eta hiria ez dago horretarako pentsatuta. Gutxitzen baldin baditugu mugimendu horiek, zainketaz arduratzen den jendeak lan egiteko aukera izango du, noski egun osoa ibili behar baldin badut gora eta bera, leku batetik bestera, batetik eskolara, gero amaren etxera, gero umea jasotzera, horrela ezin duzu lanik egin. Eta jendeari gutxitzen diozu bere bizitza hobetzeko aukera. Honi esker, komunitateak bizimodu hobea eduki dezake. Batzutan badirudi ideia hauek itopiak direla, baina ez, gauza hauek funtzionatzen duten hiriak badaude, badago kasu bat, Pontevedrarena oso sari asko jaso dituena, hiri txikia da, area metropolitano handia dauka, turismo askorekin, Bigok dauka intentsitate industrial guztia, baina, nik goratzen dut, 80ko hamarkadan oso agresiboa zen. Autoak zeuden nonai aparkatuta, zikinduta zegoen, baina hainbat eskuhartze egin dituzte, eta gaur egun oso erosoa da ibiltzeko, eta oso erabiltzen erraza ere bada. Erreportaiak egiten direnean, ikerlanak egiten direnean, Koloniako Unibertsitateak egin du ikerlan bat. Jendearekin hitz egiten dutenean, eta jendeak esaten dizu, beraien bizitza asko hobetu dela. Zentzu askotan hobetu da, bapaten espazio publiko gehiago duzkatelako, zuhaitz gehiago, noski Galizian zuhaitzen arazoa ez da oso larria, landaltza asko dagoelako, eta euri asko egiten duelako, baina espazio publiko gehiago dauzkate, errazago da paseatzea, errazago da komunitatea sortzea, dena oinez ibili daiteke, monumentuak ere ikusgarriagoak dira orain. Lehenago trafiko asko zegoen eta ezin zenuen zer ikusi.
autoa puntu batean geratu da, garraio publikoa oso ondo dago, oso ondo kudeatuta dago. Funtzionatzen duen hiria da, bere arazoak ditu noski eta aldaketa etengabean dago, baina adibide on bat izan daiteke eskala horretako hirientzat. Frogatu du modu zentzuzko batean konpondu daitezkeela hainbat arazo. Eta etxe bizitzaren prezioa kontrolatu dute, baita ere saiatu dira mugatzen etxe bizitza turismoak egitea. Orduan, jendeak jarraitu bali dezake Pontevedran bizitzen, orduan eskuartze hori egin dezakezu, baina usten baldin bada ez du zentzurik izango. Bueno, 10 minutu geratzen zaizkigu, baina oso interesgarria da. Eta azken blokea daukagu, hiriaren kudeaketa eta turismoarena. Zer gehiago esan dezakezue honetaz? Turismoa beste arazo handi bat da. Klima aldaketa bezain handia dirudiena. Badirudelako gera ezina dela. Veneziaren kasua ezagutzen dugu, paradigmatikoa da. Turismoa hitz egiten denean, ikusten delako nolako turismo masiboa dagoen. Eta nolako kalteak dakartzan. Turismoak ere eragina dauka etxe bizitza turistikoa azken batean. Kontrolatzen baldin bada, kontrolatu daiteke zenbat jende joaten den leku horretara. Hau modu naturalean funtzionatzen du leku batzuetan, Stromboli uhartean adibidez, erreserba naturala da, eta ezinezkoa da bertan, edo oso zaila izaten da bertan masifikazioa egotea. Eta zergatik ez dauelako alojamendurik. Ostatu mugatuak daude, eta hainbeste jende ezin baldin bada bertara iritsi, eta gainera ferria bakarrik erabili baldin badezakezu, ezin da masifikazioa egon, eta dena oso ondo kontrolatuta dago. Jakina, beste hiri askotan dena irisgarria da, beste tresna batzuk behar dituzu arautzeko, eta ezin dira naturalak izan behar du esku hartze politiko bat. Bai, jakina, arazoa da, lehenago aipatu ditugu sinergia batzuk, turismoa da gehiagikerian iritsi daiteken arazo bat. Tasa bat ipintzen dizute, eta ondo, baina gurutze ontzi bat jaisten baldin bada milaka pertsonak eta ez baldin badute inolako etekin ikusten. Ordan, turismoan esku hartzeko politikak, adibidez Kolonian erabaki dute beheko solairuak bakarrik erabili daitezkeela etxebizitza turistikoetarako. Hiri bakoitzak bere arazo turistikoak ditu, Venezian oso garbi dago, Koloniaren kasuan gurutze ontziak dira. Horren bakoitzak arautzen ditu arazoak bere moduan, eta turismoaren arazoa nahiko modernoa da. Lehenago Erroma aipatu dugu. Nik karrera Erroman ikasi nuen urtebetez, eta Erromako irakasle batek esaten zuen, turismotik bizi gara azken 2005 urteetan. Erromak ez du ezer ekoizten, jendea etortzen da, oso polita delako. Orduan, hainbeste urte bizi baldin bazara turismotik, nola kudeatzen duzu hori. Orduan, ikusi behar da, zer egiten duten. Poliki-poliki bere neurriak hartzen ari dira. Eta behar da, momentu honetan, turismoa ari da ikaragarrizko bola sortzen, eta hori mugatu beharra dago. Bai, duela gutxi albiste bat atera den, Madrile buruz, beheko soleruko lokalak ustu egiten dira, lehendabizi denda bihurtzen dira, gero etxe bizitza turistiko, eta orain komuna edo bihurtzen ari dira. Ez dagoelako komun publikorik hirietan. Tokion badago proiektu polit bat, Tokio Toilet izenekoa.
baina publikoak benetan publikoak dira, oso ondo diseinatuta daude eta oso ondo zainduta, irisgarriak izateko, erosoak izateko. Orduan, eskuartze bat egiten baldin bada, espazio publikoan, bestela hori egiten espaldin bada, promotore batek egingo du bere interesaren arabera, baina eskuartze publikoarekin, ez diozu alor pribatuaren esku guztien hau, baina gainera aukera ematen dio jendea irteteko. Handinen nagusikoak ez dira ateratzen, badakitelako, denbora luzean ibili nahi balin badute, baina komunik aurkitzen ez badute, ez dira irtengo. Edo etxera itzuli beharko dute, baina kanpoan topatzen balin badute bainu publiko bat, orduan bizitza interesgarriagoa ere eduki dezakete. Beste kontua, zergatik deitzen gaituzte arkitektoak gauza hauei buruz hitz egiteko? Guk honelako saioetan parte hartzen dugu, behar bada klima aldaketari buruz hitz egiteko, badirudienean horrek zerikusirik ez duela gure lanarekin. Egia da, hainbat urtetan arkitektoak ahaztu dugula zer eskaini ahal diogun gizarteari, baina sortu ditzakegu irekinak eta espazio publikoak, hori da gure lana, guk proiektatu behar ditugu, hiriko elementuak eta osagaiak, eta ulertarazi behar diogu jendeari gurekin kontatu behar dutela hainbat tresna edukitzeko. Etxebizitzaren arazoa, edo klima aldaketaren arazoa, edo turismoaren arazoa arintzen edo konpontzen saiatzeko. Nik horregatik azpimarratu nahi dut Nuriak egiten duen lana, adibidez, umeekin lan egiten du, ulertu ezaten nola eraldatu ezaketen hiria arkitekturak emate dituen tresnekin, eta oso interesgarria da adibide hori. Bai, esperientzia azaldu nahiko nizuek, oso goza simplea da oinarrian. Arkitektu batzuei ahaztu egiten zaie, gizartearen zerbitzuan gaudela. Eta hortik abiatuta, beste guztia arraza dago da, gizartearen zerbitzuan gaude. Gure ezagutzak horretarako balio behar du. Horanik tailerrak egiten ditugunean hori ulertarazi nahi dietu mei. Azalduko dizuet nire esperientzia. Hemen, Bartzelonan egindako tailer bat da, odeietan bizi deitzen da, puzgarri bat da, 25 metrokoa, nik mini arkitekto deitzen diet, laguntzaileak ere baituzte, laguntzaile bat. Honelako tailerretan, galdetzen dietie badakiten zer egiten duen arkitektuak, eta denek zute, etxeak egin, edo gero esango dizute, eraikinak, eta gero esango dizute, hiriak ere bai, eta galdetzen diezu, eta zerekin erekitzen da, adibidez, esan dizute, adreiluak, hormigoia, egurra, eta nik tailer batzuk daramatzat, horietako bat puzgarrena da, oso tipologia bereziarekin, arkitektura efimeroa da. Interesgarriena da, Dennis Scott Brownen liburu batean oinarrituta dagoena, Learning from Las Vegas. Las Vegas hiri moderno xamarra da, oso parametro bereziekin sortutakoa. Nik umeak gonbidatzen ditut, hiri bat sortzera. Papera jartzen dugu lurrean, hainbat lamina, eta lehendabizi zehazten dugu nolako beharrak dituen hiriak. Eta esate dizute, ikastetxea, liburutegia, ospitala, eduki behar ditu parkeak, udaletxea, eta polizia ere eduki behar du. Orduan, paper horietan, topografia bat marrazten dugu, adibidez mendia, hemen itsasoa edo ibaia, eta irekin bakoitzak kolore bat dauka eta marrazten ditugu. Eta oso divertigarria da ikustean nola ulertzen duten. Hemen ikastetxe balin badago aurrean parke bat behar da. Zergatik? Gero parkera aterako zarelako jolastera. Ospitalea ez, ospitalea menditik hurbil, han airea hobea delako. Errenetako arrazoiketak egite dituzte. Orduan, marrazketan aurrera doazen neurrian, ulertzen dute hiriaren zati bakoitzak zer funtzionatzen duen, nola funtzionatzen duen. Orduan, eraikita bukatuta daukatenean, hasten dira plazak egiten, eta galdetzen diozu, zer ipiniko dugu? Orduan, monumentu bat.
bururatzen zaie monumentu epintzea, eta orduan galdetzen dizu, zeri buruzkoa? Ba, esango ez zut, ba, Lo Simpsoni buruz, Simpson darrei buruz. Eta gero beti dinamiko berbera sortzen da. Ume batzuk oso interesatuta daude, beste batzuk oso sentiberak dira, eta beste batzuk, bueno, paso egiten dute. Edo rebeldenak izaten dira, eta hauek, ba, kotxatzen duen fabrika bat ipini nahi dizuten. Azkeneko tailerrean, bueno, iria oso polita geneukan, eta hemen ipiniko du ez da zer. Eta hemen industria bat ipiniko dugu, eta orain ibaia zikin egongo da. Eta beste umeek, berela sortzen da nortasunaren gaia, eta komunitateare bai, beste gezatu dutelako, ez iria ondatzen ari zaretan, lehenago, ibaia garbia zegoelako, zer egin, ba, fabrika itxi, ondo, orain zuek irurok, eraikiko duzue, espetxe bat, delitu ekologiko bat egin duzuelako, ordan kartzela diseinatzen hasten dira, non jarriko dugu, han txokoan, ez molestatzeko, egiten dutean txokoan, eta egiten dute patioa, eta zuaitz bat ipintzen dute erdian. Orduan zuaitza hemen bai, bestela, gero ez zara eroso egoten. Horrela arrazonatzen dute. Beraz, umeak bai dira sentiberak, bai ulertzen dute iria. Eta eronoteko arrazoiketak egiten dituztenean, parkeak ikastetxe aurrean, edo parkaleko ospitalearen aurrean, oinarritzen dira, batetik ezagutzen duten irian, batetik irian ikuste duten irian, edo inguruan ikasten dutenetan. Beraz, berentzat oso erraza da eranoteko guztiak antolatzea, eta guretzat oso pedagogikoa da. Ikusten dugulako, konturatzen direlako, nola egin behar diren iriak. Kasu honetan, harritzen dira hain gauza asko egin daitezkelako oso gauza gutxirekin. Zabor poltsekin egindako zerbait da, eta bentilagailu batekin puzten da. Eta puzten hasten denean, efektu ikaragarri bat sortzen da. Danak erotu egiten dira, konturatzen direlako, kapazak izan direla zerbait eraikitzen sartu alizateko, eta sartzen direnean kolonizatu egiten duten. Eta zonak sortze dituzten, ni hemen hongonez, hau nirea da. Orduan lineala izan beharrean blokeak dituzte, besoak dituzte, eta besoak kolonizatzen dituzte, eta beraien balitz bezala ulertzen dute. Eta beti galdetzen dizute, orduan, nik hau beste dozein lekutara eraban dezaket, nahi duan lekuan eraiki dezaket, eta konturatzen dira, espazio publikoa kolonizatu dezakezula momentu batean, eta gero eraman. Ordan, garrantzitsua da, ume kontzientzia hartzea, arkitekturak izan dezaken garrantziaz, eta hiria eraldatzeko beraiekin dezaketanaz. Gero eta garrantzitsuagoak izango direlako prozesu kolaboratiboak. Hau da, arkitektuek diseinatu egiten dugu hiria, baina gizartearen zerbitzuran gaude. Eta eraginkorragoak izango gara, zenbat eta hobeto ulertu gizarteak zenbat exigitu diezagukeen. Espazio partizipatibo hauetan, arkitektoa ez da demiurgo bat gizarteari egingo dion eskaintzen lan egiten duena, baizik eta beste elementu bat besterik ez da. Arkitektoak teknikak ezagutzen ditu, baina ez du ezagutzen jendeak zer behar duen, jendeak badaki zer behar duen. Baina ez du ulertzen zer eskaini dezakeen arkitekturak beharroiek asetzeko. Orduan, zenbat eta lehenago hasi ulertzen hau dena, ba hobeto, tailer hauetan beti esaten dugu. Bueno, ez ditugu umeak ikarri nahi eskolara, arkitektoak izan daitezen, ez, nahi dugu gizarteak ulertzea zein tresna dauden hiria eta espazio publikoa eraldatzeko edo espazio pribatua ere bai. Eta geroago haiek exigitu diezaguten, nik arazo hau daukat, konpondu, baina norabide honetan, ez zuk zure erabakia inposatuz. Zuk ez dakizu nik zer behar dudan, nik bai, eta nik exigitu diezazuket, behar da, zerbait konpontzea, zure ezagutza teknikoak baliatuz. Baina beti ere nire beharrak asetzeko, ez zure beharrak edo zure asmoak. Proiektu batzuetan, auzotarrek, badakite, berra da, umeak badakite eskematikoki marrazten espazio publikoa, eta horri esker prozesuak azkarragoak dira, eta honekin gizarteak hobeto ulertzen du hemen aipatu dugun zerbait. Alegia, espazioa kolektiboa dela,
eta hiria gurea izan behar dela, eta ez osagai estraño bat. Bueno, eskerrik asko biei, gauza interesgarri asko esan dituzue. Eta denbora behar dugu hori guztia asimilatzeko. Bueno, publikoari hitzaman baino lehenago, Jose Angel Murua aurkeztu nahi dut, eta Iker Marudan. Euskal Herriko Arkitektuen jasangarritasun batzordeko kidea, ez dakit zerbait esan nahi duzuen. Zerbait matizatu. Oso interesgarria izan da, eduki duzuen elkarrizketa. Gai asko jorratu dituzue. Benetako dutxa bat izan da. Etxe bizitzaren arazoa, klima aldaketa. Nik bai gogoeta bat ekarri nahiko nuke. Izan ere, gai hauek, o problematika hauek jaba dutela halako historia bat. Hiraren gaia, Jane Jacobsena, klima aldaketa barriagoa da, behar bada, baina, bueno, 30 urte jaba dara matzagu, emergentzia klimatikoak eduki ditugu, turismoaren gaia berriagoa ere bada. Baina, bueno, azkenik esan nahi dut, nola dinamizatu behar dugun, daukagun ezagutza hiria hobetzeko. Bauan, bero uarteak ekiditeko, bizigarriagoa izateko. Ordan, nola dinamizatu hau dena, hilabeteko albistea denean ekonomiak izan duen hazkundea, edo langabezia gutxitu dela. Hiritar bezala hori baldin bada interesatzen zaigun datua, zer mekanismo ipiniko dugu buelta emateko gizarteak behar duenari. Ez dakit norbaitek baduen erantzunik. Ingurumenaren gaian, bueno, klima aldaketa, bueno, jakitun gaude, baina gizarte moduan kosta egiten zaigu bultzada bat sortzea, adibidez, deskarbonizazioa bultzatzeko. Ordan, nola lortu gizarteak bereganatu dezan behar diren aldaketa horien beharra? Bueno, esperientziak bat daude, adibidez, New Yorkeko garraio arduradunak esaten zuen eskuartu beharra dauela. Ez pentsatzea, bueno, zein izango da hiriaren eraldaketa hemendik 10 urtera, baizik eta aurten zer egingo dut, kale hau peatonalizatu egingo dut, hurren urtean hau egingo dut. Hau da gauzak egiten joan. Segurazki, momenturen batean, jendea zure kontran jarriko da, baina hori 4. urtean egin beharren, lehenengo urtean egiten baldin baduzu, bueno, lehen urtea mugitua izango duzu, baina gero 3 urte ukiko dituzu jendeak disfrutatu dezan egin duzunaz. Gero ikusiko dugu ondo atera den ala ez. Baina ez egin behar den, esku hartu. Ordan, hiria modu radikalean eraldatzen saiatu beharrean, baldaketa txikiak sartu, gauza batzuk funtzionatuko dute, behar bada beste batzuek ez, baina ez milioi mordo bat gastatu, funtzionatuko ez duen gauza batean, drama bat izango da. Orduan, esku hartu, eta ez bilatu eraldaketa radikal bat. Hau, bueno, gertatzen da, eta kito, gero datorrenak, egin beharko du eraldaketa
eta behar bada, inertzia batzuk sortuko dira, edo Logroñon gertatuen bezala. Gero bizi pistak egiten dira eta gero kentzen dituzte. Bueno, zuk espaldin baduzu lortzen gizarteak ulertzea hori onuragarria dela, ez duzu aukerarik izango. Noski nik ez daukate erabakitzeko ahalmenik, baina, New Yorkeko arduradun horrek garbi esaten zuen. Edo esku hartzen duzun, edo ez duzu egiten duzunaren etekinek ikusiko. Eta zenbat eta azkarrago, hobeto, denbora gehiago ukiko duzu jendeak ulertzeko. Manhattan aipatu duzu, eta zentzu horretan, Manhattan beti izan da laboratorio bat. Saiatzen dira, ikusteko zer gertatzen den. Probak egite dituzte, funtzionatzen du, ondo. Ez du funtzionatzen? Beste zerbait egingo dugu. Egia da, oso biztanle entrenatuak daude. Behar da, aldatzen dizkete gauzak, asarratzen dira, funtzionatzen balin badu, onartu egiten dute. Baina, etxe bizitza gero eta garestiagoa ere bada, bertan, eta aurten sartu dute tasa bat autoentzat, eta sartu dutenean, hainbat urteko eztabaida izan eta gero, orain jendea oso pozik dago. 20 urte pasatu dute eztabaidatzen, eta orain jarri dute eta pozik daude. Orain, gauza askotan ez da adibide positibo bat, baina, horregatik da laboratorio bat. Horrek ez du esan nahi onak direnik, ona denik. Behar da, baztertzen dituzten gauzak guretzat onak izan daitezke. Badago, Trumpen irudi bat, bera New Yorkekoa da, bere bulegoan agertzen da arkitekturaren liburu ikoniko bat, SMLXL. Libura oso ondo dago. Liburu horretan erabakitzen da nortasunik gabeko, espaziorik gabeko hiriei buruz, aireportuak eta bar. Arazoa da, nola egiten da hori? Arazoa da, nork kudeatzen dituen gauza hauek. Esku hartzea garrantzitsua da, maila lokalean, probatu beharko da zer gertatzen den. Funtzionatzen du? Ondo. Ez du funtzionatzen? Ondo. Saiatu behar da, irreversibleak ez diren estrategiak erabili. Ez du balio 80ko obra faraoniko handiak, inbertsio ikaragarriekin. Hori gero, errebertitu nahi balin baduzu, koste bikoitza aukiko duzu azkenik. Horan, pixkanaka, esku hartzeak egin, irizpide honarekin, eta jendeari azaldu, ekintza horiek probakoak direla, hau egingo dugu, eta ez badu funtzionatzen lasai, atzera itzuliko goera, diru publikoaren inbertsio izango da, baina beharrezkoa da momentu honetan. Behar da hori da bidea. Eskerrik asko, eta zorionak zuen mintzaldiagatik. Bestalde, ona ekarri nauzue, zero lerro honetara, eta eskarrak eman nahi dizkiot Koldo Mitxelenari eta Aldundiari debate hau ekartzeagatik. Niri gustatuko litzaidake galderaren bat egitea, etxe bizitzari buruz hitz egin duzue, eta Monokleko editoreak egiten zuen bezala, ranking bat egin beharko bat zenute, hiriena, zein izango lirateke? Pelotaren hain dezakegu? Arazoa hiriaren eskala da. Ni 25.000 biztanleko herri batean bizi naiz, Madrilekoa baldin banaiz ere, Madrile asko gustatzen zait, baina justu hemen esan dugun guztiaren kontra egiten ari dira. Zuhaitzak moztu, espazio gero eta okarragoak eraikitzen, Bartzelona antzeko eskala batean desberdina da. Segurazki Bartzelonan bizi direnek esango dute postaldeko hiria dela,
ez dutela posturik egiten eraldaketaren alde, fatxada asko dauela, baina barruan ez dauela bizitza hobea, baina nik esan nuke, bueno, hiririk erosoena da, tamaina ertaineko hiriak, Donostia, La Coruña, 15 minutuko hiria zaipatzen da. Bueno, beti funtzionatu izan du modu tradizionalean. Zein da hiri ideala? Mugitu naitekenean garraio publikoan eta nik hiri biografikoak deitzen diet. Ez dira behar da izango hiririk onenak, baina bai beraietatik zerbait ikasi edo badago zerbait iragetan didana, sentsazio bat aprobetxatu dezakedana, arkitekto lanerako Davidek zioen, ritxo batean bizi dela, horri batean, askotan joaten dela Madrilera, nik Koruñan bizi naiz, Donostiaren tankerako hiria da, tamaina aldetik, morfologikoki eta, baina berez Ponferradakoa naiz. Eta Ponferradak asko sufritu du industrializazioaren eta desindustrializazioaren arazoa. Aldaketa oso gogorrak bizi izan ditu. Eta gauza asko ulertze dituzu horri esker. Eta gero, zerbait irakusten dizutegiak. Niretzat Barcelona bada eredu bat, han bizi direnak etengabe jartze dute krisian, han biziz pasara eta araioetan baldin bazara atsegina da eta patroi positiboak aurkitzen dituzu, edo Roma ere bai, oso kaotikoa da, baina bizitatzen duzunean, badirudi zeure ura aurkitzeko moduko hiria dela. Hiri biografikoak izan daitezke, niretzat, New York, Manhattan, gauza asko ikasten dituzulako, laboratorio bezala, edo Daka. Nik uste dut gauza asko ikas daitezkeela bertatik, oso kaos handian baldin badaudere, eta occidental batentzat gogorra baldin badare, baina benetan gauza asko ikasi daitezke. Orduan, nahasketa horiek aukera ematen digute, ez berro da ranking bat egiteko, baizik eta, gauza asko ikasteko hiri askotatik. Bai, norbaitek galderak nahi magitu, pasatuko digo mikrofonoa. Beste gai batera etortzegatik, egun hauetan, esan da, Donostia dela Espainiako hiririk garestiena, noski hiri txikia da, handiagoak direlako, beraz termino relatiboetan, garestiagoak izango dira Donostia edo Barcelona baino, baina hemen ministro bat izan zintezke eta edo estatu idazkaria. Zuk uste duzu konponbiderik badagoela, kasu honetan, pesimistak izan ezkero, hemen oso millennial gutxi daude, baina hemen gauden gehienok hipotekaren bat eukiko dugu segurazki ordaindu gabe, baina gure seme-alabak dauzkagu eta benetan beldurra ematen du. Etorkizunak beldurra ematen digu. Zuek nola ikusten duzue? Uneden, Fuenlabradaren kasua aztertzen ari gara, eta ikusten ari gara nola evoluzionatu duen diktaduraren bukaeratik, udaletxe demokratikoen garaitik, eta demokrazian zehar zer gertatu zen hiri lotegi horietan, Madrili buruz hitz egin dezaket ezagutzen duan kasua delako. Udal demokratikoak sartu zirenean, hasi zirenean, lehenago eraikitzaileek eta enpresak zeukaten botere guztia, ekipamendu hornidura publikorik gabe, ikusten badugu nolako adina daukaten erabiltzen ditugun eraikin publikoak, ia denak 80tik honakoak dira. Gure ikastetxe publikoa 80koa izango da, osasun etxeak ere bai, liburutegia ere bai.
Hau da, edo publikoa, alor publikoak eskuartzen du, orain tankera horretako proposamenak, en fin, egiten baituzu komunista dituko dizute. Eta gero zer gehiago daukazu, bukatu gabeko urbanizazioak, beharrezko baldintzak ez zauzkatenak, orain administrazioak erabaki zuen esku hartzea, eta edo hori egiten du modu erabakian etxebizitzaren arazoan. Bueno, orduan, edo erosten duzu bizitza publikoa, etxebizitza publikoa, egiten duzu, baina bizitza guztian publiko izan behar du, edo ez dela merkatuak jan egingo dizu, irentxe egingo dizu. Madrilen, Barcelona eta besteleko batzuetan badaude iniziatiba batzuk, lurzorua erabiltzeko, sarbide eskubidearekin, kooperatiba bezala, zuk erosten duzu etxea, baina erosten duzuna da erabiltzeko eskubidea. Eta joaten zarenean eskubide hori saltzen duzu, baina etxe hori komunitatearena da. Edo era horretako komunitatera zoaz, edo merkatuak irentzi ingo dizu dena. Baina esku hartu beharra dago, eta zenbat eta lehenago, hobeto. Udaletxe demokratikoen garaian, esku hartu zen, Espainia oso herrialde aberatsa etzenean, 80ko hamarkadan, krisialdi garrantzitsua zegoen, eta etxebizitza publikoen zati handi bat, garai hartan egin zen. Edo orain egiten dugun zerbait, edo berandu iritsiko gara. Segurazki, gizarte hau gero eta individualistagoa da, eta holako konponbideak ez diraterako. Gaur, albiste batean ikusi dut, batzutan galdetzen da, ea ona ala txarra den, etxebizitzaren prezioa igotzea. Asko kexatuko dira, baina beste batzuk uste dute positiboa dela. Badaude bitarteko adibideak ere bai, esku hartze publikoa beharrezkoa da, noski. Espaldiko Espainia horretan aukera hori bat zegoen, baina badaude bitarteko ereduak ere bai, eredu kooperatibista. Hori 80ko eta 90ko hamarkadan asko egon zen, baina gaur egun behar bada obra berriak egiteko, izeketak behar bada espazioak hartzeko. Bartzelonan badira etxadi batzuk, plan zerda planekoak, saiatzen ari gara barriro planteatzen zerdak esan zuena. Hau da, erdigunea utzik eta guretzat erabili. Hau da, espazioak sortu, espazio kooperatiboak, egoera pixka bat konpontzen laguntzeko, baina tangentatik ireten da, gaiago egiten dugun bezala, gauza bat ahaztu egiten dugu. Espainia ustua, landa eremua usten ari da. Nire aiton amonak bizi ziren herriak, ezagitzen bat biztan lezituen. Nire aiton amonak gazteak zirenean, baina gaur egun bi bizi dira. Herria ondo dago, etxeak, bertan bera utzita daude, baina ondo daude. Wi-Fi ipini dute duela 2 urte. Hain zuzen ere, etxean jarraitzen zuten adineko pertsona hauek ipini zieten, eta lehenago, telefonoak ez badu mazuen ondo funtzionatzen, zer gertatzen zen. Horan, Wi-Fi-a gaur egun oso gauza sinplea da, eta jende nagusiei lasaitasuna ematen die, badaketalako konektatuta daudela. Horan, garraioa eta berbada, horretan egin behar dira inbertsioak. Ez bakarrik hiriaren erdigunean, baina, jende gazte askori esaten diozu, herri batean eduki dezakezu etxea, ondo komunikatuta, eta 15 minutu beharko dituzula lanera iristeko, berbada nahioko dute. Badaketalako herrian hobeto biziko direla, eta berbada ez dute hirian bizi nahi, beste batzuk bai. Edo nahiako dute beren auzoa hobetu, beraz, bide desberdinak egon daitezke, eta erreminta publikoak behar dira batez ere,
behar da ez interbentzionismo handiarekin, bakarrik jendeari klabeak eman, erremintak eman, funtzionatzen duen ehunduro bat sortzeko. Garraioa, noski, herri batera joan nahi baduzu bizitzera, garraio publiko beharko duzu, bestela. Bai, oso tristea da wifi-a ipintzea, bakarrik bi pertsonak gelitzen direnen herrian. Eta mundu guztiak ez dauka senide gazterik, astean bi egunetan bizitatuko utanak, edo asko emigratu dira, Bartzelonara, adibidez. Hora nola komunikatu daitezke beraien familiarekin. Penagarria da, hori gertatzea hainbat lekutan. Horen, sare bat sortu herri guztiak konektatuta egoteko, garraio publikoarekin. Ez da ikaragarrizko inbertsioa egin behar dena. Kirurgikoa da bai, baina ez da hain handia. Eta behar da arazo asko konpondu daitezke. Hirien arazoa. Bueno, orain publikoari galdetuko genioke, edo aukera emango genioke galderak egiteko. Bueno, datu bat, La Coruña hiri handia da, Donostia baino handiagoa, behar da erosoagoa ere bai. Biei, Donostiak 180.000 biztanle ditu, baina 84.000 etxe daude hoientzat. Hori jasangarria da etxe batentzat, hiri batentzat. Hau da, bi pertsona pisu bakoitzean, nik uste dut 30 urteetan aldaketa bat gertatuko dela. Hori ez delako jasangarria pertsona bat edo bi egotea pisu bakoitzean. Aprotxatuko dut, duela gutxi. Badago leku bat, Atotxa erreka aldean, oso etxe politak egin dituzte, solairu bat edo bi, oso garestiak noski, eta duela, urte bete, autobus bat ipini balizan dute, ordu erdiz behin, bertakoek euki ezaten zuek esan duzuena. Hau da, auzoak egiten dira, baina gauza kontuan izan gabe. Barkatu mozten baizut. Ez dakit ondo ulertzen, bi pertsona gotea pisu bakoitzean, segunetan nolakoa den, jasangarriagoa da, bi pertsona gotea pisuetan, etxeetan egon baino. Bai, zenbat eta dentsoagoa izan, pisuko bi pertsona arrazoizkoa izango da, baina etxe bakoitzean bi pertsona gotea, etxea behar duzularik hogia erosteko, etxe horietan 4 pertsona izanaren, efizientzia gutxiago edukiko du. Hiri konpaktuago batean baino. Nik uste dut erronka hori ezingo dela mantendu. Ikusi beharko da, nolako tamaina daukaten etxeek, behar da, etxe bizitzaz litzateke txabolizatu behar, alako, pentsatzen baldin baduzu, 50 metroko etxe bizitza arrazoizkoa dela, ez, nik uste dut, 80 metrokoak izan beharko luketela, naiz eta jende gutxiago egon, baina, leku hori, etxe pisu hori, baldin badago leku batean, adibidez, hiri askotan, erabakitzen ari dira altuerak igotzea, 3-4, egin beharrean 6, bine, hobedelako hori periferiara bidaltzea baino jendea. Beraz, hiri konpaktuak behar ditugu. Jane Jacobs, Andrea ezagutzen dugu. Bai, eta joan den urtean, Pontevedran egon nintzen, eta asko gustatu zitzaidan estadiotik hurbilera joan ginen, eta merkatu ikusi genuen, eta ez zegoen autorik bat ere, gozatu izugarria. Kilometro terdi batean ez duen auto bat bakarrik ikusi ere.
jakina, alkateak 25 urte daramatza eta dana irauli egin du. Bueno, Koruña eta Donostiarren esan dut antzeko morfologia daukatelako. Koruña, bueno, deserosoa da, bai, nik ordu bete behar nuen unibertsitatera joateko. Koruña txikia bada ere, 400.000 biztanle ditu. Hori bai, area metropolitanoa oso handia da, baina hiria berez txikia da. Eta dentsitate arazoak ere bai. Justu ni bizi naizenaren atzeko auzoak Espainia osoko dentsitaterik handienekoa da. Aztertu zen dola 2 urte hau guztia nola zen eta atera zen auzo honek izugarrizko dentsitatea zeukala kale estuetan eta arkitektuen elkargoari eta udalari eman zitzaizkion datu hauek aztertzeko eta planteamenduak hor diraute. Ezin izan da gauza handirik egin, hiriak, bere bidetik jarraitu du, baina Davidek esan duen bezala, infraetxe bizitzak ezin ditugu sortu. Hau da, arkitektuek badauzkagu arau zorrotzak, komunitate bakoitzak bere arauak ditu eta minimo batzuk ipini behar dira. Hau da, bizi espazio bat ematen zaio pertsona bakoitzari, infraetxe bizitzak ez egiteko. Orduan, jakin daiteke, ze dentsitate eduki dezakeen. Beraz, erreminta bat da hori guztia neurtzeko eta gauza hauek kontrolatzeko ere baliagarria izan daiteke. Orduan, auzoen hirietara itzuliz. Arau tresna hauekin batera, jakiteko zenbat espazio behar duen pertsona bakoitzak, aukera izan dezakegu horretaz pentsatzeko, ea hiriak hori jasango duen ala ez, eta jasango ez badu zer egin. Horrik ikusi beharko dugu nola konpaktatu hiria edo nola indartu komunikazio sistema guztiak eronetako desberdintasun arazoak sortu ez daitezen. Eta hiriak ez daitezen orain baino desarosoagoak oraindik ere. Galdera bat behar bada gehiago egin daiteke. Beste norbaitek zerbait esan nahi du. Ni animatuko naiz. Hasieratik hitz egin duzue. Azkenik gure Orimineko hiriak beste sistema soziologiko bateko emaitza zela. Gauzak asko aldatu dira, berbada. Proposatu nahi ditugu neurri batzuk hirigintzatik, baina behar bada gauden sistemaz aparte galdera da zer aldatu beharra dagoen. Adibidez merkataritza gaur egun. Gaur egun baldintzak asko aldatu dira edo kale ibilgarriak. Zergatik dira ibilgarriak erdiguneak, garai hartako emaitza logikoa zelako, baina gaur egun gauzak desberdinak dira. Horan, zer egin behar dugu nahi ditugun emaitzak lortzeko? Logikaren kontra. Hurbileko merkataritza da desiragarriena, baina merkatu ekonomia batean gaude, eta hori beratu behar duzu beharrelakotasunarekin, edo saiatu baita ere beharrelakotasunaren kontra borrokatu. Denok gaude oso eroso etxean, globo erabiliz, baina gero konturatu behar duzu, eskatzen ari zaren hori oinarrituta dagoela pertsona batzuen esplotazioan. Errentagarriak ez diren enpresekin, eta zein dan horren eragina, zure auzoa ere ondatzen ari zarela, komertzioa, merkataritza ondatzen ari zarelako, baina ezin gara itzuli aurreko egoerara, iskina bakoitzean denda bat eduki eta jabea ezagutu. Baina bai, erresistentzia bat ipini, noski komunitatea ez da aldatuko, globo bat eskatzen ez baduzu, baina, jakitun izan behar duzu,
mekanismo horiek ez direla geldi ezinak, zerbait bai egin daiteke. Eskuartu dezakegu zerbait egiteko, eta zerbait lortzeko. Nik uste dut baietz. Ezin dugu pretenditu aurreko egoerara itzuliko garela, 70ko merkataritzaren mundu horretara. Asko aldatu delako kontsumitzeko modua, enpresetako asko ez dira sostengagarriak, ez dutelako funtzionatzen ekonomikoki. Pixkat ikuspegia zabalduz eta espezifikotara ez etorriz, nik uste dut Pepe Mojikak esaten zuen bezala, pentsatzen dugun bezala bizi, arrisko daukagulako bizi garen bezala pentsatzeko. Ordan, inguruneak ez du aldatu behar gure pentsa moldea. Horregatik, divulgazio lana, umentzako tailerrak adibidez, garrantzitsuak dira, jendeak uler dezan, ezinezkoak diruditen gauzak ez direla benetan ezinezkoak, lan egin behar da, gauzak beste modu batera ikusi behar dira, eta egokitu sistema kolektiboak hirietara, eta hori pentsatzen dugun bezala bizi. Modu batean pentsatzen baldin badugu, hiriak horrelakoa izan behar du. Bestela, espazio klaustrofobikoak, agobianteak sortuko ditugu, arazoz beterikoak, eta horrek eragin emozionala aukiko du. Txikitandik umek ikasten badute, erreminta horiek badaudela, divulgazioari esker, jendeak ulertzen badu, arkitektua ez dela gizartetik kanpo dagoen ente bat, baizik eta gehiago mediku bat bezala mundu guztiaren zerbitzura dagoen norbait. Hori ulertzen bada, bat denok sortu halko ditugu prozesu kolaboratiboagoak, eta kasu honetan lenguaia da garrantzitsua da. Denok erabiltzen baldin badugu lenguaia berbera, errazago izango da, gero proiektuak aztertzeko. Jendeak ulertzen badu eta bere lenguaia aberazten badu, divulgazio arkitektonikoa ulertzen dugulako, edo txikitandik umek ulertzen baldin badituzte gauza batzuk, eta oso inplikatuta baldin badaude, errazago izango da dialogoa egitea profesionalekin, etorkizenoan, hori guztia aldatu alizateko. Gutxinez jakin badaudela erreminta batzuk, hau eta beste, eta dialogo bat ipini. Martxan, azkenik, ekintza batera iritsi alizateko, ez gelditzeko hitz politetan, denok lengoia berbera erabiltzen baldin badugu, guazen ekintza bat egitera ondorio hauekin, eta, bueno, nik uste dut hor badaukagula eraldatzeko gaitasuna. Eskerrik asko guztiei, publikoari, zero lerrokoei ere bai, eta gure izlariei benetan oso mintzaldi interesgarria eman digute, eta zer pentsatu handia eman digute. Eskerrik asko.